Ainara eta biok geunden beste lokal batean, beste artista batzukin, ura bukatu zenean, berez hasi izan artista batek beharra daukat, toki baten beharra du, eta toki bat behar genuen gure proiektua aurrera eramateko. Eta, esan beharrekoa ni margolaria naz, eta Ainara margolaria eta eskultorea. Beraz, gure obra aurrera eramateko behar dugu toki bat, gehi, gustatzen zaigu ere hezkuntza mundua, urte asko damakizkigu tailerrak ematen, eta hori ere nahi gendun garatu eta sakondu pixka bat, ez da? Hori da gure bigarren partea. Horregatik beti esaten dugu marten daudela bi parte, gureko bazuloa honi deitzen diogu, gure tokia, erdi bizi gara hemen, ez? Eta beste aldea tailerrak emateko, bai helduak, bai umeak, beste proiektu batzuk sortzen dira, eta garrantzia handia ematen diegu hauek bilak konektatuak egotea. Partaideak etorri daitezke hona, ikusi nola egiten dugu lana, bakarrik ikusteko nola bizi den artista bat, importante iruditzen zaigu, eta beste aldean beraien gauzak. Miren bai da margolari fidela bat, ni naiz pizka dispersagoa eta egiten dut arte lan gehiago. Hori eskultura edo batzutan instalakuntzak edo... Baina hori bakoitzaren beharraren araberean uste dut. Ni bai behar dut planoa ikusi eta gero hiru dimentsioa, miren egiten duenarekin ja lortzen du bere... Agian zure galdera dijoa gehiago zer egiten dugu gero lanarekin, bakoitza dauka bere ibilbidea, erakusketak, aurkeztu lehiaketetara, trukeak... Gu hasi ginenean beste aldearekin, horrekin, eta nahi genuen hasiera batetik gure tailer ireki bat izatea. Orduan, horregatik burutu genuen bigarren zati hori, beste batzuk gonbidatzeko, etortzeko, eta nahi genuen zuen pixka bat beldurra kendu espresioari, espresion artistikoari edo, ez? Eta ikusi genuen aurrak, zeni, darama urte asko ere eskoletan eta ikusten genuen bildur asko zeukatela, ez dakit beti, eta nola egiten da, eta ze kolore behar dut, eta nola egingo dut, eta orduan zaten genuen behar dutena da askatasuna, beraiek pentsatzeko, nola egin, eta horren inguruan egiten dugu denetarik. Margoa, eskultura, konstrukzioak, manipulazioa, pixka bat ere, ze adina ditugun araberean, edo oso txikia direnean bereziki jolasak, margoarekin, edo... Ez diogu garrantzia ematen emaitzari, eta hori esaten diogu beti, emaitza ez dela garrantzitsua, baizik eta ibilbidea, nola iritsi garen egin nahi duguna arte edo ibilbide hori. Eta egiten duguna pixka bat da hori, beldurra kendu eta beraiek bere buruarekin sortzea eta nahi dutena egin gu laguntzaile bezala laguntzen diogu. Bi helburu dauzka bat euskara bultzatzeko, Irunen ikusi genuen gutxiune bat zeola familia artean gurasoak eta umeak, ikusten dugu eskolatik kanpo ez dela euskara erabiltzen. Orduan, familietan ez da erabiltzen, honea sartzen direnean, saiatzen geha, beraiek harremantzea euskaraz, beraien artean, eta ere erlazioa beste familiekin batera, eta hori deno batera gauza desberdinak sortzeaz egiten dugu hilabetean behin, bigarren larun batetan, eta beti zerbait desberdinak proposatzen da. Tailer oso motxak, 2 ordukoak, non burutu behar da zerbait guk proposatutakoa. Gure helburua dira baita ere zer da artea, edo zer da arte lana. Azkenan ikusten dugu dela denon artean sortzen dugun gauza bat denontzat. Orduan, familiekin helburu bat hori izan zen ere, ez? Beraien artean, euskara alde batetik, harremana guraso eta semen artean pixka bat estutzea, eta gero denon artean zerbait egitea denontzat. Gehi, helduak dituzten, dituzten zailtasunak artearekiko, ez da? Zer dan paper txuri batean jartzea, adibide bezala, eta zerbait eraikia, helduak iristen da momentu bat hori mozten dela,
eta hainbesteko errespetua ematen du, ez dela ezer sortzen, ez da, edo oso jende gutxik sortzen du. Eta hori, izaten ari da oso polita, eta interesgarria, helduen lehenengo aurpegiak edo zer egingo dut eta, gero hautsi egiten da, eta batzutan beren seme-alaben laguntzakin. Oso positibak behar, oso positibak. Daude egunak, denetik, baina oso ondo ikusten dugu, gure linea pedagogikoa desberdina da. Ainarak esplikatu duen bezala askatasuna, bidea egin, proiektu bat nola eraikitzen den, lagundu pentsatzen edo irekitzen begiak beste modu batean. Hori guztia da prozesu luze bat eta jakiteko etorri behar da eta probatu egin behar da. Gero, gustatzen zaizun edo ez genuke nahi izatea toki hau eskulanak egiteko toki bat da, beste pentsamendu bat. Eta ikusten dugu, funtzionatzen ari dela eta jendea erantzuten ari dela, probatu dutenak gelditzen dira. Pixkanaka, oso zaila da ezagunertaraztea kanpoa, baina aigea egiten gure ibilbidea eta uste dugu ondo, beraz oso ondo ikusten dugu etorkizuna. Gehi lokala izugarri gustatzen zaigu, gure planeta, gustora gaude hemen lanean, oso ondo ematen gara ekipoa. Gero sartu da Jone laguntzen digule izugarri sare sozialetan moitzea Ainarak eta dio gelditzen garela pixka bat atzean, gure gauzetan. Orduan, beha sartu danean, laguntzen digu ikusten, aizu baino, hau, nola nahi dezu aurkeztu, pixka bat funtzionala izatea hemendik kanpora, ez da? Batzutan juniten zaigu burua guri. Beraz, usten dugu ekipo hau oso nadala, oso ondo ematen geha, eta gauza, oinarrizko gauzetan ados gaude, eta hori ez da erresa. Beraz, kontentu gaude eta ondo jungo zaigu. Nik uste dut ere erabaki behar dela, ondo jungo zaigu, ondo jungo zaigu. Hasi ginen orain dela urte bat, eta genitun helburu batzuk, alde batetik zen gure lekua lan egiteko, hori ja prestatu genula, gero nahi genuen leku ireki bat, eta hori lortu dugu, zeren ja familia datozte, aurra datozte, gure lekua besterekin konektatua dago, hori nahi genuela ere, izatea artista leku bat ikusteko, zeren ez dago aukera artistaren tailerra batetara sartu eta ikustea, ez da normala, guri gustatzen zaigu hori, hori ere lortu dugu. Eta gure linea pedagogikoan nik bai horrek egin nun indar gehiago, zeren bai ematen diot garrantzia, gero nire obratan jartzeko, orduan hori ere lortzen ari gara, jarri genituen helburu batzuk, nola egingo genuen hezkuntza hori, nola jarraituko genuen ze bidea egingo dugun, eta egiten ari gara eta gauzak etortzen ari dira. Orain ere egiten ditugu estraskolarra, ditzen dizkigu estramarteak, lehen urtean egin genuen proiektu batzuk eskola batean, baina aurten ditugu 4 eskola. Orduan nun baiten zerbait usten ari gera eta aurrera dijoa. Pozik, kontentu gaude bai. Gero nik uste esan behar dugula ere bai, grina bat edo helduak ere etortzeko. Adibidez, ikusten da asko horren kontuan eta hiltzen garela, baina helduak ere sartu nahi ditugu, beraien proiektu artistikoa garatzeko, eta Ainarak eta Mirenek bideratuta beraiei laguntza emateko, hori bat, eta gero beste helburu bat dugu ere bai, artista gonbidatuak ekartzea. Hori ja hasi ginen beste famili tailerran, ekarri genuen argazkilari bat, eta egia esan oso jarrera ona izan zuen eta interesgarria izan zen. Batzutan ez gera iristen nahi dugun guztitara, adibidez argazkilaritza guri asko gustatzen zaigu, baina ez da kontrolatzen dugun gauza bat. Duan etortzen badira, eta gonbidatuak baldin badaude, ez dakit famili tailerran ikasten dute familiak eta gu ere. Aberastasun bada. Eta beste artista batzuk sartzea beti freskatzen du tokia, ez da guk ikasten dugu ere. Zigarri gure formakuntzan. Eta, esan beharrekoa da ere, ematen diogu garrantzia arteari. Guretzako da, artea da munduan kokatzeko modu bat. Gu ala bizi gara,
eta iruditzen zaigu oso garrantzitsua eta ez zaiola hainbeste garrantzirik ematen. Beraz, hemen gaude hori aurrera eramateko.